Izan dela atzo zorionez jaso nun, baino gaur tristeziz ere bana. Falta dien guztikin goatzen nahi naiz eta pena handi batekin nago. Bai. Eta aurrerantzian zelan ze ikusten duzu beharko litzatekeela edo bueno, ba elkarrekin bizitzen ikasi beharko deu eta gertatutako dana pixkat aztu. Aztu ez, baino atzen utzi. Berriro ez daitezela errapikatu holako gauzak. Eta poliki elkarrekin bizitzen ikasi beharko dugu. Bai. Aldan neurrian. Zer egiten du jatzu datzoko notizia? Ba, Euskal Herrian aspaldian eman den notiziarik onena. Baina askoren gaitekan oso importantea Euskal Herriaren etorkizunerako. Eta gerora begira pentsatzen ari dugu Euskal Herria. Bueno, hasieran esan behar, que oin estatu espainolak eta frantsesa duela ba, bere erantzuna eman beharra, eta etorkizunera begira uzten dut Euskal Herriaren eskuetan gelditzen dana ba, bere nahia eta bere zer izatearen ez du nahia. Erabakia berak hartzeko aukera uzten dugu. Hortan borrokatu beharko dugu erabakia Euskal Herrian bertan erabakitzeko, eta dakagun erronka aurrera da hori, nahi guzti hori bidean ipintzea. Ze iruditu zaizu atzo entzun genuen albistia? Ze iritze daukazu? Zagenek oso ondo egiten diot, esperantzia behintzat, baina bildur naiz ondiokan ere hemengo batzuk. Zehose pega enbat ipiniko eta deren. Hori xa, nire ditz. Da aurrerantzien zein biako litzari hori? Gauza konpontzen juteko poliketik? Pene, ba, askatasun bat, demokrazia esaten da, ba, danen iritxia onartu. Ze behitzen du jatzu, atzoko notizia? Hori, a ber, zain geunden dan okez, pentsatzen dut eta posa hondi xaman digu nire ustez dan hori. Asike, a ber, oin. Beste aldetik ere, ba, onmontzen dian ondo, ez? Hori da, baina aurrerantzian ze uste duzu inbiako litzakela? Bueno, ba, ni pentsatzen dut, gobernuak ere, pizkatxo bat, ba, ez dakit, pentsabiako duke, jake bestiak pauso hori eman deben, ba, eurok ere, ez dakit nik, igual eman dabe, nik ez dakat idearik ere. Ze, ni politikan gutxi sartzen, naiz da oso gutxi dakit. Baina nahi dizut esan, ba, ez dakit. Baina esperantzakin ikusten dozu zuk torkizunera konponduko diala. Beti izango dugu atzera begiratu. Aurrera begiratuko da, ez? Dinote, Te decía que la veo muy positiva porque es el principio de algo nuevo que verdaderamente hacía falta. ¿Y qué te parece ahora? ¿Qué es lo que debería de pasar? O bueno, ¿qué pasos se tienen que dar? Hombre, yo creo que los partidos políticos deberían de ceder un poco en cuanto a ver qué presentan los dijéramos ETA o a quien corresponda actuar en ese sentido. Más información no sé qué te voy a decir. Esperemos acontecimientos televisivos a ver qué noticias hay. Ondo. Berando baina ondo. Eta aurrera begira zeik ikusten duzu inbiako litzakela edo zeintzu dio eman beharreko pausuak? Aurrera begira. Ia. Yeah. Bueno, ni lehenengo ez dakit. Ni lehenengo bidean geratutako guztia gogoratu. Eta gero aurrera begira nire egokitzen irutuko litzaidake hauek autokritika egitea eta barkamena eskatzea. Eta gero hortik aurrera uzten dut hasi beharko litzatekeela ba, elkarbizitza lantzen herri honetan, ez? Eta dauden zauriak ia nola ala izten joaten gara. Baina ez gertatu dana ahaztuta, baizik eta hori, nik usten dugu gozak hemen geizki indiala eta hor autokritika bat egon behar dela. Horrek gauzak asko erreztuko lituzke. Ez da gertatuko seguruenik eta orduan ba ikusiko dugu nola bideratzen dago zi. Zer behitzen du jatzu atzoko notizia? Ba oso pozgarrexa. Oso pozgarrexa, oin bide berri bat zabaltzen da, eta bueno, oin aurrera inbiako da hortik, a ber,
aber ados jartzen geran eta aurrera itzen dugun. Da orduan aurrerantzean zein biak litzake zure ustez edo ze pauso eman behar dira orain? Bueno, ba gizarteak, politikariak, pues adostasun minimos minimo, pues aurrera jun. Adostasuna, aber. Zela hartu zenuan atzo etakin zaban iragarpena. Ba, Kristofo hartu genuen etxian eta ospatuta da nahin genduan. Eta, hoxe. Eta aurrera begira hoin zer inbiako litzakela uste duzu? Eritza jata horrengo pasua ba, Espainiako eta Frantziako gobernua ekin berko luketela. Eta gero danak itzik egitera jarri. Orduan, etorkizuna esperantzakin ikusten duzu. Usten duzu adostasun horiek helduko diala, ero... Usten detu, ahi ez. Bai. Atzo ospatu ingen duen eta esperantza horrekin gainera. Bai. Oui, chef.